Mezu honen bidez, bi ideia helarazi nahi dizkizue Durangoko herritarrei. Alde batetik, gobernatzeko akordio zabal bat proposatu diegula herriaren eskubidea eta alderdi sozialistari, Durangoren erronkei aurre egiteko. Bigarrena, larunbatean gertatzen dena gertatuta ere, proiektu ilusionagarri honetan jarraituko dudala Durango hobe baten alde. Hauteskunde biharamunetik, Durangorentzat gobernu ahalik eta onena osatzeko harreman txandari ekin genion. Lehen indarra garenez, EAJ-rekin, PS-rekin, bilera ez formal batean eta herriaren eskubidearekin bildu gara. Denen proiektu eta proposamenak entzun eta gureak partekatzeko. Durangon erronka estrategiko ugari ditugu. Horietako bat eta duen tamaina gaitik, garrantzitsuenetariko izan daitekeena trenaren lursaileko proiektua da, PERI ezaguna. 2021 herri galdeketa antolatu genuen eta herritarrek 5 dorreak atzean ustea erabaki zuten. Horregaitik, galdeketaren ostean Eusko Jaurlaritzarekin negoziatzen hasi eta akordio on bat lortu genuen. Parkearen eta eremu berdearen tamaina handitzea, etxebizitza kopurua gutxitzea eta etekin ekonomikoak helburu sozialetara bideratzea. Izan ere, gure herrian etxeak alokatzeko dagoen arazo larrian aurrean alokairu sozialaren bideratutako 240 VPO egitea adostu genuen. Akordio horren alde egin dugu EH Bildu, PSek eta herriaren eskubideak. EAJ-ko zinegotziekin hauteskundeen ostean egindako batzarrean zera adierazi ziguten. Trenaren lursailetan 5 dorren PERI proiektu zaharrera bueltatzea nahi dutela. Herritarrek proiektu hori atzera botatzea erabaki zuten arren. Baina hori zera beraientzako marra gorria. Gure ustez, durangarrek ez lukete ulertuko berriz ere iraganera itzultzea. Hau da, inor bozkatu ez duen 5 dorren proiektura itzultzea. Horren aurrean, EH Bildutik akordio zabal eta aurrekoia proposatzen diegu PSri eta herriaren eskubideari. PERI proiektu berria erdigunean jarrita, parkea, berdeguneak eta etxebizitza sozialak egitea. Eta programa aurrekoian oinarritutako akordio zabala Durangarren gehiengoak hauteskundetan babestu duena hain zuzen. Zein da beste aukera? EAJak eta PPek botoak batzea hauteskundetan boto gehien lortu duen proiektu aurrerakoiaren aurka kanporatzeko? EH Bildu kaleratzeko? Zein programa oinarri dauka? Alkatetza lortzeko helburu bakarrarekin EAJ PPren botoaren menpe jartzea? Zein egonkortasun berma dezake eskuin muturraren menpe dagoen akordio batek? Gauzak horrela, Durangoren gobernagarritasunarenako bi aukera daukagu. EH Bildu, PS eta herriaren eskubidearen arteko akordio aurrekoi zabala, ala PPren menpeko aliantza eskumuturra. Egoera edozein dela ere, EH Bilduko 9 zinegotziok sendo lan egingo dugu Durangoren eta Durangar guztien alde, nigandik hasita. Izan ere, larunbatean gertatzen dela, lanean jarraituko dut Durango hobe baten alde. Zuen guztion moduan, gu ere Durangarrak garelako, hemen bizi eta lan egiten dugulako, Durango maite dugulako. Hori da gure konpromiso, eta ez dugu utzik egingo. Eskerrik asko. Beste behin ere, EH Bilduren proiektua babestu duzuen Durangar denei. Eskerrik asko.